Eusko Alderdi Jeltzaleak urtero egiten duen bezala, ikasturte politiko berriari ekin aurretik gure herrian, Zarautzan, hitzaldi bat antolatzen du. Joan den ostiralean izan zen lege zaharren enparantzan eta bertan aurpegi ezagun asko ikusi ahal izan genituen. Hitzaldian Joaquin Landa eta Joseba Egigar izan genituen besteak beste eta azken honek bromak egiteko aukera ere izan zuen euria egiten hasi zenean. Nere buleatik izango euriarena. Bueno. Ondoren, Inigo Urkulluren txanda heldu zen. Euskadi Buru Batzarreko lehendakariak honakoak esan zituen bere hitzaldiaren hasieran. Kartelen eta ikurren teloia altza, eta zer dago? Nik esango dizuet, zer dagoen? Gaia, garrantzitsua izanik, arinkeriaz kudeatutakoa ordea. Iraingarriak izan daitezkeen kartelak kentzearena ondo dago, baina nork eta nola kontuz izan behar delarik. Bestela, kartelak kea dira. Bestela, kartelak aitzakia dira. Kartelekin jirabiran ari direla ematen du. Beste arazoei aurre egiten ez diotela, edo ez dakitela, edo beraiek bakarrik eta peperen menpekotasunaz ez dutela nahi hori izkutatzeko. Irudi eta mezu iraingarrien kontra gaude Eusko Alderdi Jeltzalean. Eta batzuek duten kartelen erabilpenaren kontra ere bai. Jendearen arazoei buruz hainbeste hitz egiten zutenek zer egin dute? Kartelena kudeatu behar den arazo bat da, baina nola kudeatu jakinda azkenean betiko baino gero eta gutxiago direnen udaroko zalapartan erori egin dira. Bitartean jendearen gehiengoaren arazoak hor jarraitzen dute. Eta Josebak aipatu egin ditu. Eta horien aurrean ez dute ezertxo ere egin. Eta okerrena, ez dakite zer eta nola egin.